kanoeta jatea, historiaren zati bat, lortu bada idaztea, esperantza helburutzat, egin dezuten trukea, geta jarrotasunez, marroi kolorez jastea, esan txilen helburua, baten bat hartzen ustea, eta ametsa bete da, zuek kontxan ustea, balentria izan bai da, egin dezuten ustea. Aurten arretetik gora jo, bosgarren ibili, kontxan zartu, tanda de honor, eta pike zan hori guri guk entzuten genuen pike zan hori, herrien arteko pike zan hori ere bizitzia tokatu zaigu eta gutxien ez irutan parre txiki horrek igezi dio bestiekiko. Estreniatu dugun dira, talde honek egin duena aurrez esperotakoak gainitu ditu. Hau guztia, arraunariak egin dute. Berari, berau esker izan da posible. Esperantzaren ametunek segit izan, ezinbestekoa da, herriaren putzada egin. Horregatik, gaztetxoak, urrera, urreatzera, eskatzen dugu. Haupa Getaria eta haupa Esperantza!